Gero horre, kanpotik etorri zan jente guzti hori, udan herrire joaten zan oporretan, ez da? Eta berriz utzitu egiten zan. Autobusik etorten ziren, ero bertotik uritzi bezin autobusik urten, da beste batzuetan gute ziren bai Durangora, ero bai Ermure. Segun, zer lan ziren, Ermure gontzen gaileguek, ez da izer da, autobusek egin baina hemen ez temenuek, zelan asko egon ziren, bertotik urte, kajarroza badagoa hoi? Bai. Horte digute. Orduan herrie utzitu egiten zan udan hemen. Orduen ezan, kartzen ziren, hasik iran moruen. Bai, bertokoak ez da? Eta bertako epe, gehienak kunitze ziren. Zer nire zeunek, da bertan zerin ekute ziren adora, familia ekute ziren. Riojara, jaintik zelan osasun eta ekute ziren ara. Bai. Da, adora, vamos, nik izan gontzut, hau besti, zer, gero, erreza esan, zer nire haitxe, zer amaz, euro topeko zien etxia, hilebete, ero ama ostegun, pa ez dago. Bai.